Vamos a celebrar el aniversario de la fundación. Celebramos los 30 años cuando hemos hecho ya 31. Vamos a celebrarla como se merece, con su primer presidente y su último presidente. 35 urte lanean daramat, eta hasi berria nengoenean, Gipuzkoako Bibliotekarien Elkartea sortu zen. Aukera paregabea izan zen, profesionalak ezagutzeko eta baita ere nire zalantza denak argitzeko berria nintzelako. La asociación se creó formalmente en el 90. Se habían constituido un montón de instituciones nuevas con la transición, con la nueva, con todo. Eta denok geunden kriston ilusioarekin, gauza asko egiteko, eta gero sortu zen Euskadiko elkartea, hor ja ez dut gogoratzen liburuzaina bakarrik, nik uste liburuzainak eta artxibozainak eta zeudela, eta gero etorri zan ALDE. Empezamos los que estábamos en Vitoria, porque estaba aquí la sede de las instituciones, a juntarnos y a hablar y a querer compartir cosas y a hacer formal toda la ayuda que nos prestábamos unos a otros y sobre todo a hacer valer nuestra profesión. Friki batzuk ginen, atea nahi genuen aurrera zabaldu zerbitzuak, dena egiteke zegoen, ez? Lo que queríamos era juntarnos y saber que estábamos ahí todos y que nos podíamos ayudar y que podíamos colaborar y que podíamos formarnos unos a otros y que podíamos hacer fuerza todos juntos. Ni bazkide egin nintzen, ez bakarrik lana topatzeko edo formakuntzarako. Be bai da, azkenean zure profesioa gustoko duzunean, ez, nolabaiteko, egia esan, militantzia moduan. Hori da. Oso beharrezkoa zan danarako, erakundeengana jotzeko eta formaziorako. Porque tus colegas de profesión defienden lo mismo que tú y tienen tus mismos intereses. Katalogatzeko ikastaroak, zea sustapena, irakurketa sustapenarako elkartea, profesionalak ezagutzeko eta bere esperientzia zan niretzat tranpolin bat ere bai, ez? Orduan, bai, bai, eta hori oraindikan jarraitzen dugu behar horrekin. Si no hay una asociación que defienda al colectivo profesional, que defienda que ese colectivo se forme, que acceda a los puestos de trabajo en condiciones. Ez dakit zer lanpostua, ez dakit ze ikastaroa, batzuetan beharra dugunean profesionalak kontratatzeko liburutegietan, askotan elkartera jotzen dugu ere. Bai formakuntza, bai lan deialdiekin edo bai bilerak daudenean, ez, pixkat nola dijoan panoramia. Hori da. ALDE no está sola, además, que no se nos olvide, que ALDE forma parte de una federación. Soy presidente de ALDE y soy vocal de la Junta de FESABIB a nivel español. Y en España estamos intentando defender a todo el colectivo profesional. Aránzazu, ¿tú te volverías a ser socia de ALDE? Yo volvería a ser socia, volvería a trabajar todo lo trabajable para que ALDE existiese y volvería a ser la presidenta. Vamos, lo tengo clarísimo. Ni ere alde. Ni ere alde. Ni ere alde. Familia, zuek bezala, ni ere alde.